azken txorta izango da baina gaur ez. Guazen indartsu, suntsitzen boteretsu, begiak ireki behar dituzu, akerraren semea garago. Ara eriotza hori lagun mina, joko duzun azken kontzertua, ez darrua joko duzuen itxoiten zure arrisku sainak nautente jartzen. Atzera begiratu gabe aurrera jarraitu, bitan ez pentsatu, erori taltxatu. Izateko zerbait zer egingo duzu, nora bidaldatu, arauak aportu. Bidetik aldentzen, hartalea apurtzen, guztiz libre izan arte.